Azteko la tal, nik neukan galdera bat, zela, eta hortikan abiatuta hasiko da guztia, eta ezakigu nora jongo dan, zehazki, osea, badakigu más o menos ze gai landuko ditu, baina ez zehazki nola. Eta da, zu bikoizketaren munduan zabiltza orain, nola sortu zitzaizun nahi hori, desira hori, ezakit nondik handatorkizu hori? Edo nola sortu, nola iritsi zinen horre? Bueno, eske historia oso kuriosoa da. Eta ja nire ingurun askotan kontatuet. Txikian nintzanen, igual, oza, LH-en, igual nezkan, ezakit LH lau, bueno, txikian nintzan. Eta gogoratzen naiz, hasi ziala botatzen telenovela bat, ETV-en, Maite Kutxuna, bakizu, ezautzezu? Bai. Eske izan zen super, zakit, mundu guztiak ikustezun nire klasen, behintzat neska guztiak ikuste genuen. Eta batzen naiz, botatzen zutela txaldetan, eta goizetan, eskola juna horretik. Eta gauza da, hori botatzen hasi zian telebistan, eta amak esan zian, aiba, nik hauek gazteleraz ikusita dakat. Eta nik, nola gazteleraz, eta zebain ez ni euskera zentzuten, ez dut ulertzen oso ondo. Eta esan nion, egun baten, ama, orduan Maite Kutxuna, zala protagonista Dultze Mariak, ze euskeraz daki, euskeraz hitz egiteu, ze ni hau euskeraz hain nahi zentzuten, osea, ke me estás contando, ez? Eta esan zian, ez, eta zaduzian bazezan bikoizketa, ez. Fijatu zeite zagoan, ez dakize, tal cual, eta holaxe. Eta orduan, nire hortxe, nire buruk entzun. Eta hor deskubritu nun bikoizketa. Baina, sin más, ahí se quedó, osea, nire bizitzakin jarraitu nun normal, eta egia da nahi txikitatik gustatzen zitzaidala asko antzerkia itea, eta de hecho LH bin hasi nintzen ustet. Okerez banao, LH bin hasi nintzen, batxillergo arte, eta, bueno, pues, ni fijatzen nintzen askotan pelikuletako eta seritako ahotsetan, ze oso ahots bereziak dira, orokorrean bikoizketako ahotsak, ez? Eta esan nun, ke guai hau, ez? Osa, guai egongo litzateke, baina, klaro, garai hartan, nik enekan informazio ikorri buruz, hau altzan ikasi, karrera bat zan, enekin ezerrez. Orduan, bueno, pues tipikoena da, bueno, tipikoa esatet nik, baina ezakit. Igual, sortea baldin badaukazu eta zure familia baldin bada super supportif, bueno, nire familia izan dela, ez detela esan. A ber, eski, jendeak izan dela super supportif, baina orokorrean izaten da, ezakit, lan edo gauza artistiko hauekin, aktore munduekin eta interpretazio munduekin super, bueno, bale, baina hau hobi bezala ondo, baina lan izateko ez da erresa, eta berez arrazoi dakate, baina, bueno, orduan ni jarretu nun nire zeakin, eta beti da nik gustatu izan zait, kamara aurren eta kamaratzeko lana, eta ikusentzun inungoi mailako zikloa, errealizazioa, eta gero esan hon, karrera ingot, eta karrera hasi nintzen, baina lehenengo urteain, eta esan hon, zait batek gustatu. Ez karreraeko, osea, ez asignaturak ensi baita ere. Iruditu zitzen, ez zegoela oso ondo antolatuta ikusentzunezko, ezakit, esan utzingoet. Eta horri iritsi izan momentu bat eta bain zeitet, osea, ikusentzunezkoa gustatzen zait, baina utzin dut, osea, ja ez dakat motivazio gehioik. Osea, bai, antzerkia gustatzen zait, baina hori hobi bezala iten baldin badet zer. Orduan, bilatu nun lan bat, pues, ezakit, ze hau ja izan zen 2018. Osea, ni 20-21 urte, nezkan. Eta esan nun bat, 20-21 batekin ja, eta zein berdet. Osea, arkitu nun lan bat, adin hortako lan bat, eta orduan hasi nintzen pentsatzen aizu, eta probatze bat bikoizketa, begiratuko interneten, badagon, ezakit, akademiarik, edo ezakit igual interpretazioan apuntatu, eta gero badago espezializatzeko moduren bat, eta holaxe bilatu nun, Donostian aurkitu nun bikoizketa akademia, eta hortxe hasi nintzen, 2018an, Binai Akademian, Donostian. Eta ordutik, gero iritsi zen pandemia eta movida guzti hori,
eta egon nintzen 2023 arte bikoizketa klasik, baino 2021, osea, justo pandemiatik bueltatu, porque izan zen ja hurrengo ikasturtean, osea, 2021-2022, ba, hor, ez, itxoin. O aurrek, bueno, 2021, eske, joe, ai, ama, nere burua, 2021, iritsi, bueno, esan ziguten, ba, ahotsak bertzituztela, eta, bueno, ba, ematen zigutela aukera, ba, ahots froga bat iteko. Ordu lehenengo akademien bertan grabatu genitun lagin batzuk, ahots laginak, eta batzu ditu ziguten ja estudiotik, ba, bertan iteko beste ahots froga bat. Orduan batzuk akademia hortatik junginan ahots froga egitea, eta hortxe, osea, gaur egun, gaur arte, tal cual, bai, osea, sorte handia izan nu. Ya está, ja, histori guztia kontatu izut, osea, galdetu jazu, a ber, nondikan, eta kontatu izut historia Nondik guztia. datorkizun?